Bueno, Jon, gaurko honetan alegian, desde Extremadura bertsolarismo izeneko hitzaldi bat eskainiko duzu, bertan zure bizitzaren laburpen bat edo esplikatuko duzu, ez? Bai, diten den ere ibilbidea itzaki bezala hartuta, garai batean Frankoren garaian Euskal Herrira etorri zen, famili askoietako baten historia kontatzen dut, ezta? Askoren izan daiteken histori bat. Bertara gerturatzen den orok ere bere bizipen bat edo ekar dezake gogora. Bai, guk herri guztitan ezagutzen ditugu garai hartan etorritako familiak eta etxe bakoitzian eta herri bakoitzian bizipenak eta egoerak desberdinak izan arren badia gauza orokor batzuk, zailtasun batzuk, ia denek pasa behar izan dituztenak, etorkinen berezko zailtasun horiek eta Euskal Herrian egoera berezi horren ezaugarri batzuk ere oraindik eta zailagoa egite zutenak behar bada integrazioa eta olako gauzak, ezta? Orduan bai, segurazki nik kontatuko ditudan gauza asko askorentzat oso hurbilekoak izango dira. Nire familia etorri zan kanpotik eta ni jaio nintzen Urretxun. Eta ez da neria behar bada olako kasu bat, ni txikitatik ikastolara juduteko suertia aukinon, eta beraz euskeraz hitz egiten dakidanetik dakit hitz egiten, ez da. Baina bai nire familia guztia bai aitaren da bai amaren aldetik, esan dezakegu mantxurriano, koreano, belarrimotx, zurbeltz, horietako famili bat da, eta orduan nik ere sentitu ditut nire konplejuak, nire identitate gatazkak, nire baitan, eta nire ezin eramanak, eta nire lotxak, eta holako gauzak, ezta. Orduan hori da pixka bat kontatzen detena. Gaur egun zuk uste duzu, oraindik ere horrelako gauzak gertatzen direla bertan... Bai, hori gertatzen da, ezta. Nik uste dut, ja nola belaunaldi batzu pasatu diran, Frankon garaian etorri ziran hoietatik, orduan ikusi ditugu ja zorionez familia horiek arresi asko gainditzen eta gaur egun oso normala da Nerea Fernandez Mendizabal ume bat egotea, ezta? Nasketak eta maitasunak ere lortu ditu olako gauzak, ezta? Ez integrazio politikak ez direlako egon, ez Frankoren garaian ez gero ere, ezta? Baina orain etortzen diren etorkinekin gauza asko errepikatzen dira, ezta? Mesfidantza, aurre iritziak, klitxeak eta olako gauzak errepikatzen dira, batez ere klase begira da, ezta? Etortzen dena aberatsa baldin bada, esaterako Kanadako persona bat edo suizo bat, hori ez da gertatzen. Baina baldin bada arabiarra edo boliviakoa edo errumaniakoa hori gertatzen da.